Entzuten da, atzetik ere? Bai? Bueno, nik usten dut, azteko ematen du autobusia entzu ez dela. Hola, bueno, arratsaldeon eta ongi etorri, Barredromora, ekitalde zientifiko humoristikora. Gaurko ikuskizun hau, korrika kulturalaren baitan antolatu dugu, bai UEUk eta baita ere, deporrek, ezta? Depor edo, klub deportiboa esan beharko da behar bada, baina deporrek, eta pila bat eskertzen ditugu, behaien atiak ere hain zabalik eta hain modu esku zabalean guri ere eskaintzea. Ni Idoia Torregarai naiz, UEUko komunikazio arduraduna, eta nahiko nukeena jakitea bakarrikan, UEUkoak garela Markeskoan gaudenak. Hori badakizue? Markeskoan zer daude? UEU. Zer da UEU? Udako Euskal Unibertsitatea. Unibertsitate bagara ez. Ez digutelako uzten. Kultur elkarte bat gara, bai. Zertan lan egiten dugu, unibertsitate izaten. Gutxi gora bera, idea pixka bat hori da, zuek ere pixka bat hori, eta gure egitekoen artean divulgazio zientifikoa ere egitea da, eta hori guretzat garrantzitsua da, eta batez ere, Eibarren egonda, pentsatzen dugu, Barredromoa izan daitekela bide bat, baita ere, herriaren gana hurbiltzeko, zientzia ere nik usten dut eskuragarri eta divertigarri egiteko, eta horretan gaude ez da. Eta, baina importantea da, 2022an egin genuela lehenbiziko aldiz, Barredromoa, eta, gaurkoan dauzkagula zientzia, euskara eta umorea. Hori da hirukotea, eta saiatuko gara, horretan ongi pasatzen. Gauza bat galditu behar dizuet. Gogo zaudezte, entzuteko hemen? Bai. Bueno, ze ondo. Hola, ilusio egiten du behintzat baten bat hor dagoela. Erronka ez da makala, hemen dauzkagu, 5 ikertzaile dauzkagu, beraien egiteko izango da, beraien ikerketa, 7-10 minututan edo azaltzea eta gainera modu umoretsu batean. Ez da gutxi, Ez da gutxi ikaragarria, orduan, nik usten dut txalo bero bat merezi dutela ausartu diren 5 ikertzaile hauek. Hola! Bai, horixe zeren hemen dauzkagu, 0 kilometroko 5 ikertzaile, hori importantea da, eta jakituriaz blaituko gara, eta zerbait balin badauka zientziak eta ikerketak eta unibertsitateak eta hori dena da, galderak planteatzen dituela. Ez dakitzuek, horrelako jakiminik eta izaten duzuen oroar, zuen bizitzan zehar, jakimina gauza garrantzitsua da niretzat. Adibidez ni, galdera asko egiten dizkion nire buruari. Adibidez, horietako bat da, ni beti, UEUn lan egiten dut, eta orduan informazioa asko jasotzen dut, jakintza lor desberdinetatik, eta adibidez, dutxatzen ari naizenean, edo gidatzen noanean, berezik etortzen zaizkit galdera horiek, filosofiko horiek. Eta horietako bat, eta zuei plazaratu nahi dizuedana da. Noizbait pentsatu izan duzue, puzkerra ze abiaduratan ateratzen den? Ez dezue, zehazte persona batzuk ez dezuena inkietu dikan, edo lako zeikan edola. Nik esango dizuet, nik hemen ikerketa sakon bat egin nuen, eta bataz beste puzkerra ateratzen da 4 metro segunduko. Pentsa dezakezu ez dela gauza askorik, edo 10 kilometro orduko ere izan daiteke, hori ere bai, eta behar bat esango zuen, ez da ezer argiaren abiadurarekin alderatuta, adibidez. Baina eskalak kontua hartu behar da, adibidez, igogailu batean sartzen baldin bazarete, puzkarra 4 metro segundutara, azkar hartzen du eta gainera rebotatu egin dezake, eta kontuz, orduan hori, ematen dizuedan informazio bada, iruditzen zait bizitzarako garrantzitsua dela. Bigarrena, guztiok botatzen ditugu 10 eta 20 puzkarren artean egunero. Ez dakit bazen eukaten hori, batzuk ez dakit. Zeren arabera gehiago edo gutxiago, argi du, bat da zer jaten dugunen arabera, hau da, indabak edo babarrunak edo jaten bali baditugu, arratsalde hori pasako genuke airoso esaten dana. Baina, beste elementu bat dago garrantzitsuago dena, eta da, ze altueretan bizi garen. Eibar, zenbatera gaude? 120, horrek esan nahi du 10 eta 15 ezin jateketela iritsiko. Baina, Markeskoan gaudenean, hor jeio egingo litzateke pixka bat, 16 edo 17. Orduan, nik hau ematen dizuet informazio zen ere ikerketa eta gustatzen zait, ikertzaile frustratuaren zerbait badaukat, eta nik hori esan da, orain bai, benetan, deituko dugu, lehenengo protagonistari deituko diogu, bera da, eta ben, ondo irakurriko dut baita ere, Ane Arandia Morga Etxebarria da, bera da, txoin, azaldin berdetela, ansioso zehazte, ez, da, Arrankudiagakoa, bale?
doktorea da Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologian, eta tesi hau egin zuen. Kontuz, Adi Belarriak, Joseba Sarrionandiaren poesia, 1981-2016, ideia literario eta praktika sortzailearen lorratzak, horreaino. Egun, irakasle laguntzaile doktorea da EHUn, Euskal Hizkuntza eta Komunikazioa sailean, eta horretaz gain, Ideolit, la literatura como documento histórico ikerketako kidea da, ezta? Ikertaldeko kidea da. Beraz, zuretzat, ez dakit hortxe hartu zure, eta hoen bai, txalo bero bat, anerentzat. Bale, arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin eskerrak ematea Udako Euskal Unibertsitateari gonbidapenagatik. Nik tesian Joseba Sarrionandiaren poesia aztertu nuen eta sorkuntza prozesuan jarri nuen arreta. Duela urtebete amaitu nuen eta orain perspektiba apur batekin ikusita honek aukera ematen dit nire garai hartako burutapenez gogoratzen naizenean nire buruaz barre egiteko. Orduan apur bat kontatuko dizuet nolakoa izan zen tesia sortzeko nire prozesua eta gero amaieran hiru diren bitartez erakutsiko dizuet lortutako ondorioetako bat. Nik uste dut tesia egin dugun guztiok noizbait pentsatu izan dugula agian hasieran bertan ekibokatu ginen mundura ikertzaile sortzean. Ta nik ere prozesu horretan askotan pentsatu nuen ni ez naiz hemengoa, nik ez dut honetarako balio. Tesia egiten ari nintzenean ere askotan gogoratu nintzen Sarrionandiaren lehenengo liburu argitaratuko azaleko irudiaz, honako hau da hemen ez da oso ondo ikusten, handiago jarri dizuet, eta hau da, hemen ikustezakegu gaztelu bat badagoela, eta irudian ikusten ez den patio baten gainean soldadu batzuk bueltaka dabiltzala. Kontua da, irudi hori perspektiba jolas bat dela, eta orduan gorantza doazen soldaduak naiztabetik gora joan plano berdinean mantentzen direla. Eta beste horren beste gertatzen zaiela berantz doazen soldaduei. Eta ni urte hauetan zehar soldadu horietako bat bezala sentitu naiz, gora eta bera, bera eta gora, beti leku berera heltzeko. Ilustrazio honen variazio bat egin zuen Jankan izeneko ilustratzaile batek, eta hemen ikustezakegu perspektiba jolas bera dagoela, eta beko bizilaguna haserre dagoela, inarrarekin zapaia kolpatuz, ulertzen ez duelako zertan ari diren, hainbeste buelta ematen, ez badira inora heltzen. Tani batzutan soldadu, baina beste batzuetan beko bizilagun hori bezala sentitu naiz. Orduan, esan dizuet nik batez ere sorkuntza prozesua ikertzen nuela eta, galdetuko duzue hori nola egiten den. Kontua da, idazle honek poema bat argitaratzen duen bakoitzean, normalean olerki horrek argitalpenak izan ohi ditu eta argitalpen berrietan aldaerak sortzen ditu. Orduan izango genituzke, olerki beraren bi aldaera, irudi horietakoak bezalakoak, baina kasu honetan idazleak berak egindakoak. Orduan, nire korpusa poesia lanak ziren eta olerkiak aldatzen dituenez, ni saiatzen nintzen horiek identifikatzen. Eta galdetuko duzue ia zer nolako aldaerak edo aurkitu nituen. Normala den bezala, erratak ere aurkitu nituen, baina kasu honetan Sarrionandiak aurkitutako erratak nireak baino hobeak izan ziren. Adibidez, liburu batean badu erratei eskainitako pasarte bat eta epigrafean hau jarri zuen. Hoy, domingo, se reunirán los miembros del jurado para follar sobre los trabajos presentados. La Voz de España, 11 de enero de 1968. Nik ere horrelakoak aurkitu ditut, askotan letra bat izan da aldatu dena, baina ez dira inonak izan eta horregatik ez dizkizuet gaur ekarri. Orduan, esan dizuet nik aldaerak bilatzen nituela, orduan hemen daukagu olerki bera, aldaerekin azpimarratzen nituen aldaera mota desberdinak, ez dakiz zenbat azpimarragailu amaitu zitzaizkidan, eta hemen interesgarria izango da bilatzea zeintzuk diren konstanteak eta gero identifikatzen saiatzea. Orduan, nik hau egin nuen 388 olerkirekin, orduan imaginatu zenbat horriren artean galduta nenbilen. Eta orduan hori. Kontua da, horretan ari nintzenean, ja 2 urte eta piku pasa zirenean, eta ja aurkitu nituenean konstante batzuk, eta ja argi apur bat ikusten hasi nintzenean, Sarrionandia Euskal Herrira bueltatu zela, berarekin elkartzeko aukera izan nuen, eta berak argitaratu aurreko 3 dokumentu eman zizkidan. Nik sorkuntza prozesua ikertzen dut,
ordura arte, berak argitaratutako poemetan aldaerak egiten dituenez, hori baliagarria da, baina eskuizkribuak lortzea, askoz ere hobea izango da, prozesu horren lekukotasun gehiago lortuko ditugulako. Orduan, kontua da nik poltsa bat eraman nuela bilera horretara, baina dokumentu hauek oso handirak ziren, orduan ez hitzaizkidan denak sartzen, eta gogoratzen naiz besoetan nera matxala kotxerako bidean, eta hor pentsatzen nuela, hau da, ene ondasun guztia. Gogoratzen naiz ere, handik egun batzuetara, amets gaizto bat izan nuela, eta lapurrak sartzen zirela nire etxera. Eta zer lapurtuko zuten lapurrek nire etxean. iPhonea, Maca, 75 pulgadatako telebista, ez. Nire etxean lapurrek eskuizkribuak lapurtzen zituzten. Hau broma bat izan da, doktore aurreko ikertzaile kontratu batekin ezin izango duzulako, ez iPhonea, ez Maca, ez 75 pulgadatako telebista erosi. Orduan, ni hemen oso pozik nengoen, zirrara handi bat nuen, eta nik imaginatzen nuen, Jo Arkartek Tutankamonen hilobia aurkitu zuenean, horrelako zirrara bat sentituko zuela berak ere. Baina, nik esan dizuet, poesia aztertzen nuela, eta lortu nituen eskuizkribu horiek ez ziren poesia. Orduan berriro bueltatu nintzen Gazteluko soldadu bat izatera. Eta momentu horretan ere askotan pentsatzen nuen ia zergatik ezin zen hortik desagertu ni nintzen soldadu hori eta ia zergatik hurrengo rekuento generalean ez zegoen bat gutxiago. Eta azkenean lortu nuen nik ere zulo horretatik ihes egitea, eta orain amaitzeko 3 irudirekin azalduko dizuet aurkitu nuen konstante horietako bat. Lehenengo irudia liburu honetako azalekoa da, ez dakitia zuetako norbait ausartzen den liburuaren izena oskatzera, nik urte hauetan ez dut ulertu eta Yahoo deitzen diot. Egia esan wifiaren pasaitza ere izan ziteken, igual zenbakiren bat edo falta da, baina amaieran bat biru jarrita horrekin ez dizu inork internetara apurtuko. Orduan, kontua da, esaldi hori Swiften liburu batekoa dela, Swift abeslaria ez, Jonathan Swift, Gulliverren bidaiak liburukoa da pasarte hori, eta kontua da Gulliverrek liburu horretan hainbat herrialdetatik bidaiatzen duela, eta horietako bat dela Zaldien lurraldea. Berak hor geratu nahi du, oso gustora dago, baina momentu batean handik alde egin behar du, eta Zaldietako batek itsasertzeraino laguntzen dio, eta hor esaten du Zaldien hizkuntzan aipu hori, gero liburuari izenburua ematen diona. Orduan, hori jakinda, ez da herritzekoa zaldi bat agertzea azalean, baina zaldi hau ez da edozein zaldi. Azaleko ondoak ere pistaren bat ematen digu, eta kontua da zaldi hori Ekaingo Kobasuloko zaldia dela. Orduan, kasu honetan, literatura unibertsaleko irudietako bat, euskal irudi bategatik ordezkatuta agertzen da. Eta ikusiko dugun azkeneko irudian, antzeko zerbait ikusiko dugu, baina kasu honetan etorkizunean proiektatuta egongo da modu ironikoan. Azkeneko irudi hau, Ares ilustratzaileku atarrarena da, eta hemen ikus dezakegu, eiza eszena bat, baina ikus dezakegu ere nola ehiztariari saldoka jarraitzen dioten supermerkatuko orgatxoarekin animaliaren haragia jan nahi duten hoiek. Beraz, iraganeko irudi bat, kasu honetan, etorkizunean proiektatuta dago. Eta nik aldaerak poemetan aurkitu dituan aldaeretan ere ondorioztatu dut askotan olerki berdinean aldaerak sartzen dituenean denbora eta espazio nozio horiek nazten dituela eta askotan hori botere harremanen unibertsaltasuna azpimarratzeko egiten duela. Eskerrik asko. Eskerrik asko Bane. Eta ze hasiera indartsua eta interesgarria, ezta? Dagoeneko jarri zaigu martxan irudimena ere, eta konturatzen zarete baita ere, ikerketa askotan lotzen dela laborategi batean eta horrela egotearekin, eta ikerketa, guain esango duten esaldia eta arpegia nahi zuet ikusi. Ikerketa ere divertigarria da. Adibidez, aritu naiz arakatzen, eta Michiganeko, adibidez, unibertsitateko ikertzaileek frogatu dute, duela urte batzuk, frogatu zuten giltzurrunetarako harriak horiek, hain zaila dienak ero botatzen eta oidana, Errusiar mendietan atzeko partean jartzen bali mazarete,
eta gutxienez 20 buelta eman, botatzeko aukera gehiago dagoela. Eta horretarako joan ziren Disney Worldeko Big Mountainera, eta antxe ibili ziren probak egiten, atzean jarrita eta aurrean jarrita, eta ondorioztatu zuten, eta zientifikoki atzean jarrita, funtzionatzen duela. Ez dakit, hemen lehenago galdetzen aritu naiz, eta usten dut, Errusiar mendirik ez dagoela Euskal Herrian, baina bai, Donostien dago Suitzarra, behar bada ez dizue giltzurruneko harririk botako, baina paseotxo bat egiteko moduan egongo zarete. Eta orain, gure bigarrengo ikertzaile aurkeztuko dugu, bera Olatz Ortega Vidales da, Bilboko San Inaziokoa, hori ere esan duelako. 4 urte daramatza Plentziako itsas estazioko kontuz ez nazazu zapaldu herritar zientzia proiektu inklusiboan lanean. Ingurumena, zaintza eta transfeminismoa erdigunean jartzeko etengabeari da formakuntzan. Eta duela hilabete batzuk, doktoretza egiten hasi da zientzia esperimentalen didaktikan. Beraz, zurea da hitza, txalo bat, Olatzentzat. Bueno, kaixo, ni Olatz naiz eta Plentziako itsas estaziotik nator. Bueno, etorri, foro zientifiko batean egonda, hobeto esan da, etorri Ernalduldako zelula batetik nator. Bueno, txistea da izan da ikusteko argi geratzeko zientzialaria naizela eta ez barre monologoetan aditua. Eta, niri doiak deitu zidanean esan zidan, Olatz, zuk egin zure hitzaldia eta sartu GG-ak hortik, eta izan da lehenengo G-a. Eta, orain jarraituko dut hitz egiten adituen inguruan, zientziaren inguruan, zientzialarien inguruan daukagun ideiaz, ez? Eta aditu hauen inguruan pentsatzen dugunean, maiz, etortzen zaigu burura Albert Einstein, bezalako pertsona bat, ez? Gizon zuria dena, ile zuria daukana, bakarrik dago iargazki guztietan, hemen ez dauka, baina mantal zuria daukana. Eta igual esango diatzue, Olatz, martxoak 8 hori izan du, feministak gara, 21. mendean gaude, badakigu emakume zientzialariak existitzen direla, badakigu Marie Curie dagoela gure artean, badakigu, hemen ere ikusten dugu Marie Curie iargazki guztietan bakarrik agertzen dela, emakume zuria dela. Ez dakit beste emakume zientzialaririk ezagutzen duzuen hemendik, altzatu besoa, ezagutzen baldin baduzu, ez, inork? Bale, gaur ezagutuko duzue Marie Curie eta Olatz, bigarrena. Eta, ni zientzialaria izateaz gain biologoa ere banaiz, eta biologoen inguruan badaukagu ideia bat ekologismoarekin lotuta edo, eta hau da askori etortzen zaiguna burura biologoen inguruan hitz egiten ari garenean. Baina, ni gaur hona etorri naiz zientzialarien profil desberdinak plazaratzera, ez? Eta horretarako aurkeztuko dizuet, Plentziako itsas estazioan egiten dugun herritarren zientzia proiektua, eta hemen jarri ditut herritar zientzialarien argazkiak. 4.000 pertsona baino gehiago hartu dute parte, eta bakarrik batzuk jarri ditut. Baina, hemen guztiek daukate, perfil oso anitzak dira, baina guztiek badaukate komunean gauza bat, eta da haien laborategia hondartza dela. Eta hondartzaren inguruan hitz egiten ari garela, proposatuko dizuet jolas txiki bat, ea ondo ateratzen den, itzi begiak guztiok mesedez, itzi begiak beldurrin gabe ez dute zer txarrik egingo, eta pentsatu hondartzan zaudetela, nahi duzuen hondartzan, Deba, Zumaia, Eibar, izan handa Indonesia, Filipinetan nahi duzuen hondartzan, eta pentsatu zer ikusten duzuen bertan, bai? Noiz joaten zareten hondartzara, zer dago zuen inguruan, zer sentitzen duzuen. Ez daukagu denbora askorik, orduan zabaldu begiak, eta ikusiko dugu ea zeuen hondartzetan zer ikusi duzuen, bai? Norbaitek esan nahi du zer ikusi duen bere hondartzan, edo joango da denok batera ikusten, bale. Hau izan da zuen hondartzan, ikusi dituzue pertsonak, ikusi zarete zuek hondartzan, pozik ikusi zarete, bai ez, behitu hemen ere guztiak daukate aurpegian barrezka ari dira, ikusi dituzue umeak jolasean edo entzun dituzue, bai,
Olatuak entzun dituzue, bai, usaindu duzue kresala edo, bai? Bale, ikusi dituzue algak? Norbaitik ikusi ditu algak? Bai. Harriak ikusi ditugu, harriak oskolak, bai? Jo, oso ondo. Bale, ikusi ditugu kaioak, edo entzun ditugu kaioak, bai, hortik entzun dituzue kaioak, ez, bale? Norbait ibili da arroketatik, karramarroak ikusi dituzue, edo, bueno, navajak edo beste animaliak, ez? Bale? Bueno, ikuste zazuen, hondartzak oso ekosistema biziak dira. Gutaz gain, bertan bizia dago, bai? Baina hondartzak horrela funtzionatzea edo horrela egotea, bizirik egotea egiten duena, parte oso garrantzitsu bat da, bertan dauden izaki mikroskopikoak. Eta hori da guk aztertzen duguna herritar zientzia proiektuan. Ikusiko dugu zeintzuk diren. Bueno, norbaitek ikusi du jate bat? Ez? Bueno, argi dago nik ez dudala ikusi, lehen komentatu dugun zientzialaria izatea edo predoka izatea eta jate bat izatea nahiko inkompatibleak dira. Eta, bueno, jarraituko dugu hitz egiten izaki mikroskopikoen inguruan. Hauek dira mikroskopioan begiratuta dauzkagun organismoak eta badaude mikroalgak, adibidez hemen dauzkagunak, badaude krustazeoak, kopepodak deitzen direnak, hemen modu makroskopikoan ditugu, Eta badauzkagu niri bereziki interesantzin zaizkidanak direla zizare forma dauzkaten hauek. Eta hauek deitzen dira Roscoe zizareak, bale? Gaur hemendik joango gara jakiten zer diren Roscoe zizareak. Roscoe zizareak hauek dira, arean normalean kolore berdea dagoenean, bertan Roscoe zizare asko daudela ikusten dugu. Hemen puntu edo marra bakoitza zizare bat da, eta asko interesatzen zaizkit komunitatean bizi direlako, bai? Adibidez, hauek aretartean bizi dira, eta arazo baten aurrean egiten dutena da, haien gorputza bata besteari lotu egiten dira, eta horrela, kiribildu egiten dira. Orduan, olatua datorrenean, beraik ez dute joan nahi ozeano zabalera, eta orduan egiten dutena da, bola moduko bat sortu egiten dute, eta ondoratu egiten dira. Bai, komunitate horri esker, ez doaz itsasora. Eta, bueno, nik esango nuke trampi zaizkiola asko gustatzen zizare hauek. Eta, bueno, nire aurkezpena bukatzeko, esan nahi duana da, Roscoe zizare horiek jakin dugula Euskal Herriko kostaldean daudela, guk egin dugun herritar zientzia proiektuari esker. Herritarrak joan dira hondartza ikustera ea Roscoe zizare horiek dauden, eta topatu ditugu laginketak egin ditugun hondartza guztietan. 15 hondartzetan ikusi ditugu Roscoe zizareak, beraz, esan dezakegu Euskal Herrian badaukagula komunitatean oinarritutako gizartea. Hala ere uste dut, hasieran izan dugun Einsteinen irudi horri aurre egin behar diogula. Zientzia ez da bakarrik sortzen, normalean taldeka sortzen dugu, eta gainera oso garrantzitsua da taldeak sortzea eta gizartearen arazoei aurre egitea, baina horretarako jakin behar dugu gizartea implikatzen zientzian. Eta niretzako garrantzitsua delako nork egiten duen zientzia, ez? Orduan, esango diazu, oso polita da hori, olatz, baina zelan egiten dugu. Bueno, ez da erreza, baina hurrengo batean deitu eta kontatuko dizuet. Eta azkenik gogoratu, area artean bizitza dagoela, hemen ikusi Roscoe zizareak, eta bizitza horrek, edo organismo horiek oiukatu egiten dute kontuz, ez nazazu zapaldu! Eta hori da gure proiektuaren izena. Eskerrik asko eta horren arte. Eskerrik asko, Olatz. Horrengoan joaten garenean hondartzara edo, eguraldiak uzten digunean edo ez, begiratzen arituko gara, arreta gehiagorekin egongo gara. Zientziak esan dugu, ez da, bi ikerketa desberdin erakutsi dizkiguten. Nik adibidez, beste bat, azkenean ikerketa dago baita ere gure gizartea aurrera eramateko, ez da, garatzeko, hobetzeko, hori da. Eta hori egin zuten hain zuzen ere, Australiako, El Salvador eta Erreinu Batuko ikertzaile talde batek, aztertu zutenean, aparailu elektrikoen, nola esango nuke, argibide liburuak.
Argibide liburu horiek, beti segituan erosi eta segituan galdu egiten ditugun horiek edo kasurik egiten ez dioguna, ondorioztatu zuten, eta baita ere frogatuta dagoeneko, gero eta aparailu konplexuagoa izan eta argibide liburua orduan eta potologoa, orduan eta kasu gutxiago egiten dugula. Hau horrela dela, eta gainera hau areagotzen da, joera hau, gero eta ikasketa gehiago izan, orduan eta kasu gutxiago egiten da. Eta gero, eta beste aldaera da, gero eta zaharrago izan ere, gero eta gutxiago kasu egiten da. Hor ere, pazientziarekin ere, nik uste dut badagola lotura bat, behar bada egin beharko litzatekena ere alako ikerketa bat, eta nik, ez dakit, pentsatzen dut, zuek ni bezala, zen baiezkoa esan didazue, zuek ere ez diozuela kaso gehiagirek egiten, bezala, lehenengo aparailu bat ez bali badu funtzionatzen, bi gauza egin behar da, guk ueun zerbait ikasi badugu Emiliori esker, gure informatikariari esker, da, lehenengo itzali eta piztu. Lehenengo egin behar da, itzali eta piztu. Gero horrek ez badu funtzionatzen, aztezak kolpeka, aztezea pixka bat jotzen, hola, pixka bat, hori Emiliok ez du esan, hori nik. Eta ja dagoeneko ezin horrekin ere ez bali madan martxan jartzen, dagoeneko uzten duzu iskin batean, ea laneko beste batek, edo etxeko beste batek konpontzen duen, hori ere badelako. Baina, goazen, aurrera, horretarako gaude eta, hirugarrengo ikertzailea aurkeztuko dizuet. Bera, Amaia Rodríguez Agirre da. Eta eibartarra da. Aber, txalo bat ja hor ikusteko hor. Kantera, hemen kantera dago, Ikasketez itzultzailea da eta irakasle masterrera egin zuen. Itzultzaile, hori da. Itzultzaile eta atzerriko hizkuntzen irakasle jardun ondoren, 2022an ikerketaren bide hartu zuen eta 2025ko abenduan defendatu zuen bere doktorego tesia. Ez dela nola nahikoa ez dara, Hori da, Eta honelako izenburua dauka, arna sartu berde, ze oso luzeak dira izenak. Ahozko handi elebidunaren, euskara frantsesa, didaktika eleaniztuna murgiltze ereduan. Eta hori egin zuen, bi unibertsitatekin elkarlanean, Bordeaux-Montaigne eta EHUn. Orain, irakaskuntza eleaniztunari lotutako ikerketa proiektuetan ari da EHUn eta UEUren goi ikastegiko irakasle masterreko irakaslea ere bada. Beraz, zure txanda, Amaia! Atzaldeon. Ni gaur etorri naiz bi helburu nagusirekin. Bat da, ahozko handi horren atzean zer dagoen esplikatzea, ez da gargantua, beste zerbait da. Eta bigarrena da, nire ibartartasuna aldarrikatzea, ze urte batzu dara matzat kanpuan, eta pixkat, hori irabazi nahi dut berriro nazionalidadea. Orduan, hasiko gara hasieratik, nire zuzendariak eta porrotxek esaten duten bezala. Eta ahozko handia zer da, azterketa bada. 17-18 urteko ikasleek egin behar dutena ahoz, basoan, hau da, selektibidadean, Ipar Euskal Herrian, Frantziar estatuan, baina Ipar Euskal Herrian badago berezitasun bat, eta da, ikasle batzuk eskubidea aukera daukatela, euskara erabiltzeko froga hortan. Entzungo zenduten azterketak euskeraz eta hori dana, esan nahi du, azterketa guztiak direla frantsesez, salbu euskara eta literatura berezitasuna aukeratzen duten ikaslentzat. Eta orduan, ikasle horiek, papeloia, da, ahoz, defendatu behar dutela beraien galdera bat, epaimai baten aurrean, eta epaimaian badago aditua den pertsona bat, eta euskalduna, eta pertsona bat ez dena euskalduna, eta gainera Frantziako hezkuntza ministerioaren ordezkaria dena. Orduan, irudituko zaizu igual oso egoera martzianoa, baina azken aldian Euskal Administrazioan Euskararen erabilarekin gertatzen ari denak ikusita, igual ez da hain arraroa, ez da txakurra aurpegi daukan norbait eukitzea parean. Orduan, nire helburua tesian izan zen irakastea gaitasun elebidunak, hau da, nola kudeatu egoera hori, pertsona horri esanez lasai zerbait ulertuko duzu, eta aldi berean norbere hizkuntza eskubideak bermatuz. Hori dana nerabeekin. Ez dakit nerabeekin lan egin dozuen, baina normalean proposamenak eta gainera eskatzea beraien azterketa bat urte bat lehenago prestatzea parazitzaien oso ideia ona iruditu. Orduan, joan nintzen egun baten nire tesi zuzendariarekin batera Baionako Bernadette Etxepare Lizeora, azterketa baina urte bat lehenago,
eta egin nien ikaslei ahozko handiaren eredu bat. Eta, bueno, epaimaiarena egin zuten beraien euskerako irakasleak, orduan nahiko kreiblea, ondo. Eta nire tesi zuzendariak eta Zumaiarra da. Eta, bueno, ini behar izan zuen pizkat frantzese elebakarrarena, orduan ikasleek sinistu zuten, erdizka. Eta gainera, nik inbehar nuen 17 urtekoarena, eta hori ere erdizka. Eta, orduan, hau izan da nire sekuentzia didaktikoa, metodologia zientifikoa da, agian ez du ematen olatzen abezain zientifikoa, baina zientzia da. Eta, orduan, hasieran nik eginien eredu hori, handik aste batera eskatu genian gauza bere egiteko, eta grabatu genituen banaka ahozko handi hori egiten. 18 ikasle genituen, bereizi genuen taldea bitan, eta taldearen erdiari proposatu genion lanketa, ezta? Eta beste erdia, bidartean, pinponean, ez dakigu ondo zein zuten. Eta orduan, talde esperimentalak, hau nerekin lanketa egin zuten taldeak, 4 moduluri erantzun behar izan zion, lehenena zen azterketa ezagutzea, bigarrena zen hitza hartu eta hitza uztearen kudeaketa, ze gertatzen zen gauzetako bat, hausierako testuetan zen, egunon esate zutela, bikain, baina bukaeran, zer gertatzen zaigu ez daukagunean ohiturari jende aurrean hitz egiteko? Normalean, esaten dugu edo ja, edo gelditzen gara holan, eta beraiek egiten zuten zen, voila, esan. Eta, gero, hegoaldeko ikuspegitik, voila, iruditzen zaigu superedia ona, testu bat bukatzeko, baina berez ez da. Eta gero, argudiak eta ere landu genuen beraiekin, alde hau gehiago gustatu zitzaien, esan genean gero gurasoekin negoziatzeko eta argudio potenteagoak egiko zituztela, eta azkena izan zen, epaimaiarekin elkar eragina lantzea. Eta hori dana egin da gero, eskatu genien berriro danei, pinponean ibili zirenei eta bestei, berriro egiteko testua, eta orduan konparatu genituen hasierako testuak eta bukaerakoak. Lasai, baina arte bizkat aspergarria da, baina gero ibarri buruz hitz egingo, eta guaztu jata esaten. Orduan, hau da, nire tesian egondan matematika guztia, oso pozik nago, gehitzen badakit, orduan, dana ondo. Eta eskatuko dizuet, bizkat, azkenengo zutabia begiratzea, ze hori da, bizkat gure lanketaren ondorioak erakusten dituna. Ez naiz jungo banan eta gehiegi luzatuko, baina ideia da, ikasleek, talde esperimentaleko ikasleek, lanketa eta gero, hobeto hartzen zutela hitza, eta elebidunean, normalean. Egunon, bonjour, hori importantea da, Hau esan behar dizuet, ze bestela askotan joaten gara ogia erostera, landetara guazenean eta hori. Eta esaten dugu bonjour, eta orduan gauza nahiko gaizki hasten da. Orduan, pixkat, hori lantzen baldin baduzue, danok eskertuko dizuegu, bat ez behan bizigaren hegoaldeko. Gero, hizkuntzen erabilera iragartzearena, eta hau gorde buruan ze, gero erakutziko dizudan eibartar batek, oindala 1 urte, izen zeban ja, eta da, orain frantsesez jarraituko dut, orduan euskaldunari esaten diozu, bueno, itxoine, frantses pizka, baina gero bueltauko naiz, eta pizkat horrek laguntzen digu elebitasuna kudeatzen. Hola, beste gauza interesgarriren bat, bukaeran ez zuten gehiago voila esaten zuten 1000 esker zuen arretagatik, eta bar. Bostek, beste bostek altzuten egiten jarraitzen zuten. Eta gero, beste punto interesgarri bada hau, pizkat, erreferentzia literarioak erabili behar dituzte, beraien argudiak eta sendotzeko, eta hor, sortzen zen galdera bat, zana, ea euskal erreferentziak frantsesera itzuli behar zituzten, edo ez. Orduan guk prestatu genuen beraiekin, itzultzeko, esan genuen, bueno, nola esango zenukete, nola esplikatuko duzuen Nordan Mirena Muriza? Pues nahiko errez. Eta Nordan Bernardo Etxaga, bueno, niri pizka komplikau gai iruditzen, baina bueno. Kontua da, euskaraz hori azaltzen baldin baduzu nolabait zaudela kentzen edo onartzen euskal literatura ez dela unibertsala, eta asumitzen zaude pertsona horrek ez duela Bernardo Etxaga ezagutuko, eta igual ezagutzen du, haizu. Eta inglesekoek hori ez dute egiten, bai, Shakespeare Nordan, bai, inork ez du esplikatzeko beharrik sentitzen. Eta hemen ikasleek, demostratu ziguten euskaraz, erreferentzia osoak ematen bazekitela, baina frantsesez bik bakarrik eman zituzten erreferentzia horiek eta gainera esplikatuta. Orduan, iruditzen zaigu, gainerako gaitasunak garatu diren bezala, hau ez dula esan nahi gaitasuna ez dani garatu, baizik eta ikasleek nolabait kontzientzia kritikoago bat garatu dutela, eta agian erabaki dutela, beraien erreferentziak besteak bezain unibertsalak direla, eta orduan ez direla zertan egokitu behar. Baina hipotesi bada. Bueno, eta orduan oin, ja, kontako izkizuen nire penak. Hau izan zen nire plano teorikoa, tesia idazten hasi nintzanean, 4. puntua ez zeuan, eta egun baten nire zuzendarietako batek esaten dit, Amaia, ahozkoari buruz aritu behar bazara, eta ahozko argudiak eta
erretorikari buruz hitz egin behar duzu. Eta ni, zer? Eta jarri non, pixka etorri ikusten nahi naizen aurpegi batzuk. Benetan oin erretorika hasi behar dela. Bai, tokau zitzaidan, Aristoteles, danak gautza kendu, eta venga. Eta, hontan, interesgarri izan den zerbait, izan da, euskal erretorika baten bila aritzia, ez? Jolastu nun pixkat berriz zientzialari izatera eta historialari. Eta zinitzen irakurtzen, eta, emango izkizuet pista batzuk, baten bat motibatuta badago, hau egin gabeko ikerketa bada, orduan bukaeran, egun gainera argitalpenakola ematen dituzte, eta nahi baduzu aurkeztuko gara elkarrekin. Eta, deskubritu nituen bi erretorikaren bi figura. Lehena, spoiler, apaisak. Badakizun bezala, Euskal Herrian asko ikertu dira apaisak, hizkuntzalaritza ari naiz. Bestia, en fin, ez dakit inoiz iritsiko dan. Eta orduan, 18-19 garren mende hasieran, badaude testigantza batzuk esaten dutenak apaisek beraien erretorika hori euskaraz egiten zutela eta batzutan elebidunan, ezta? Eta pentsatzekoa da, teknika elebidunen bat erabiliko zutela. Gero, Eliza akusten joan ziren, eta ustotola jarraitzen dula izaten, eta mitinlariak etorri ziren, bai, kalean, eta, politikoki jendea konbentzitzeko helburua zeukatenak. Zeuden emakumeak, igual batzutan ez dela hain ezaguna, adibidez Julene Urtzelai, eta, adibidez, Telesforo Montzonek badakigu, hasieran mitinen hasiera euskaraz egiten zuela eta gero jarraitu gazteleraz, baina bere ideologia politikoa aldatzen joan zen einan, euskara gehiago eta gehiago erabiltzen zuen. Orduan horre elebitasuna. Eta orain datorri ibartarrismoa, eta honekin bukatuko dut. Bam! Aquilino. Egun baten ari nintzen hori, erretorikarekin gora eta bera, eta ja pixkat desesperatuta, eta amari deitu nion. Rosa, mil esker. Beti tesiaren edozein momentutan telefono hartzen dizun pertsona bakarra da. Beste batzutan ikusten zuzere telefono bat eitzen dute. Deituko digu berriro hemendik hilabete batzutara. Eta amak esan zidan, Ibarren bazegoan oso oradore on bat, eta sozialista esan gainera, eta sozialisten artean euskaldun urrienetako bat, hau ez da inoiz gehiago gertatu, eneko handuzaren baimenarekin. Eta orduan, zeitze zeban Aquilino Amuategik, erderakarak elabili. Erderakarak edo eibartarkadak, esan nahi dut. Ez dakigu, ez? Eta, karo, pentsau leike, erderakadak erabiltzen zitzula, igual, salako azteko, lehengo sozialista euskaldunetako bat, orduan sozialismo euskeraz, inventau behar. Eta beste aukera bat, niri holan okurritu jatana da, igual, aizu igual, pentsau, ez, espainolen aurrian, daude euskaldunak, eta euskaldunak ez zirenak, eta zen duzu, igual zeu ulertuko da, azten baldin naiz. Esaten, amenazekin, kompromisuekin, konprometedorienak, tramposuenak, gaitzik ez dira izango erderakadak teknika elebidun bat. Aizu, hor lagatzen dut. Total, badakiguna da, lehen esan dizu bezala ikaslekitzen zutena, hau da, esatea ze hizkuntza erabiliko dozun, Aquilinok ere egiten zula, Irunen, esan zien a los ferroviarios, les pidió benevolencia, porque iba a hablar en vascuence por ser su costumbre. Eta punto, Aquilinok oso barrik zeukan. Eta hori, orduan, ari nahi sorpista batzuk biltzen, euskal erretorika bat zer izango dan, iruditzen zait lehengo, aukeratzen dugun hizkuntza bera ja badela teknika erretoriko bat, ez? Noiz eta norekin eta zertarako hizkuntza bakoitza erabili. Eta beste galderetako bat da, nork egiten du erretorika gaur egun, Euskal Herrian. Eta, batzuk esango dute, bertsolariek, ez? Ordanok isiltzen gara entzuteko zer esango duten. Beste batzuk esango dute, libertimenduetan, beste batzuk nik esango dugu peio reparaz dela gaur egun Euskal Herrian jendeak gehien entzuten duen pertsona ez dakiz zergatik eta hortan beste tesi bat izango da. Baina, hori ez, Euskal Herritorika bizirik dagoela. Eskerrik asko eta reklamazio horriak. Eskerrik asko, Amaia. Voilà. Eskerrik asko zuen arretagatik, baita ere, hori ere ikasi dugu, ezta? Eta Olatzek lehenu esan du, ze emakume zientzialari ezagutzen ditugun, da gaur dagoeneko euskatzue hemen baita ere lau, baita ere zuen burura edo gehitu dezakezuena. Baina beste batetaz hitz egin nahiko nuke, asko miresten dudana, Kelly Lambert, neurozientzialaria,
berak pentsatu zuen, zertaz arituko nahi, zer ikertu nahi dut. Eta bera, saiatu zen ikertzen, ez dela erresa, da ingurune aberastuek eta trebetasun berrien eskurapenek arratoietan, arratoien burmuinean nola eragin zezaketen ulertu nahi zuen. Arratoia badakizue, oso zientzian asko erabiltzen diela, oso azkarrak direlako, eta beraiek esan zuen, nola egingo dut hau? Eta badakizue zer erakutsi zien arratoi hauei? Gidatzen. Kotxe txiki batzuk egin zizien, mesedez, etxera iristerakoan, hartu Kelly Lambert, eta jarri arratoiak, eta ikusiko itxuzue, oso divertigarrian, juten, eta nik uste Kelly Lambert hau nahi izan zuela ondo pasatzeko. Esan zuen, ni hemen zerbait aukeratu berbet neurozientifika nahi, baina gero jarriko ditut arratoi eta karrerak eta iten jarriko ditutola, eta gainera ez zien hori bakarrik erakutsi, baizik eta gainera ondo pasatzen zutela arratoiak ere, zantzuak bildu zituen. Ni nahiko nituzke arratoi horiek ala ere, oso jiji-jaja zebiltzenak, ez da, azortzian sartu. Azortzian da ikusiko duzuen, nola gainbera eta negargurea ere sartze zaizuen, ez da? Egunero erabiltzen dugunok behintzat horrela nabaritzen dugu, baina hortxe, Kelly, Lambert eta arratoiak gidatzen, hortxe uzten da, Bueno, orain, benga, laugarrengo ikertzailearen gana iritsi gara, hau ere, esango dut, Nora Santos Loyola da, eta beste eibartar badakau hemen, bai, hoxe, claro, eibartarrak, amua jartzen dugu eibartarrak ere etortzeko, gero, familia, lagunak, ez danak etortzeko. Ondo esaten dudan zure guztia. Geologoa, esan berda, geologoa eta mineralogian doktore gaia da, EH1, litio eta interes ekonomikoa duten beste zenbait elementu arrarodun arrokak ikertzen ditu. Horrekin, ja? Arroken mineralogia eta kimika aztertuz, esplorazio modeloak hobetzea du helburu bere ikerketak. Tesia, Cácereseko Belvis de Monroy herri txikiko arrokak ikertzean datza. Zure txanda, Nora, aurrera. Bueno, Idoiak esan daben bezala, ni geologoa naiz eta urduri nago, bale? Eta spoiler txiki bat debaia eukido zue. Modu formal batean esan da, modu oso formal batean Idoiak esan dau, modu formal batean esan da, ni dedikatzen ez litiodun arrokak aztertzera. Eta nik uste dut realitatea gehi hurbiltzen dela, arroka satixak behitzera dedikatzen ezela, holan, simpleki. Eta, arrokak aldira aztertu, begi bidez, mikroskopio bidez eta begitxak itxita. Eta begitxak itxita esaten dutenean, nik uste dut, Excel asko erabiltzen dozuenek ulertuko dozta zuela, ze hainbeste ordu sarrisak ikusi begiratzen egon ostian, eurekin amestuta nahitzen dugula. Da, begibiztasik ikertzen ditugunean arrokak, normalian izaten da landa lana itzen dugunean. Eta gehienetan, olako egoeretan egoten gara, ez? Esploratzaile itxura hori hartzen dugunean geologuok. Pena da, ze ordu oso gutxi pasatzen dugu landan, gehien bat pasatzen du beste zientzialari asko bezala ordenadora aurrian direla ordu aspergarri asko, eta nire azkenengo jabeteak ari dira izaten ordu aspergarri asko hietan nagoela sartuta, ez? Da, nahi dutenez landa lana pixka gogorarazi, momentu divertigarri horiek, kontako dizkizu eta anekdotatxo batzuk landa lanean gertatzen direnak. Labur bilduz, landa lana, azten da mapa pila bat prestatzen, imprimatzen, eta kotxia erramentxa askokin betetzen, ez? Mailuekin, zintzelekin, eta beste erramentxa pilo batekin, geltzeruanak izan aldian, lasai asko. Eta horrena dakat bideotxo bat, aber lortzen dugun ipintzia, ze PowerPointak ja faioak eman dizkigu. A ber... Bi bideo dauz, bale, egongo dira bi stop, aurkezpenian. Oten gara olako tonterixak itzen, landan. Batzuk trabajando, eta beste batzuk mirando. Zer holan juten gara A ver, laguntzaile. gente, os contamos. Ikuste dituzu behi guzti horiek? Behi hoi, arbolarten... Spoiler! Vale, a ver, venga, jarraitzen dugu. Vale.
Bale, nire kasuan juten naiz Kazereseko herri txiki batera, hemen ikusten dozue, Belvis de Monroy daka izena, da hortik galduta Kazeresen, ez dozu ezagutuko seguramente, segun biztan le ditzu bakarrik. Eta hori, juten gara kotxean bakarrik, erramentxapilo batekin, eta bueltatzen gara arriz beteta, hueko balagatzen dugu, ze bueltan gijueloti pasatzen gara, eta jamoiak eta saltxitxoiak sartzen ditugu. Eta gero ja azten da hori, gauza aspergarriak itxerazten gara, ez? Arrixa mozten, pulitzen, mikroskopera biltzen, Excela, kimika, aspergarrixa. Eta hori, nire landalana pixka eta saltzeko, niri komplikau jatan oso hasieratik. Nik ustotik ergazten egon sinetenok pixka eta kordauko zariela, baina nire tesiko helburua sinpleki esan da Belvisen litioa aurkitzea. Eta litio hori Belvisen segatxi dauan asaltzia. Bale, ni baino leheno, zientzilari bat pasosan Belvistik, eta topa osaban litioa, baina berakin kontakta hona izan ebanerako, hilin zan eta informazioa bai, berakin, junzan, hortik ez? Sin más, Belvis bat, nora zero. Eta horra azten da egoera, eta nila horra zintzen plan estrategikoa baina diseinatzen, en plan ibilbideak itxen ondo, puntua markatzen mapetan, nia mapa guztiekin de tableta, imprimauta, dana hor nintzen landara, tope. Eta ara heldu nintzanean, parkau eta hortikan 5 minutura, gertu zian bi Andra, Kristina eta Mari Carmen, eta etorri ziren ja fijamente nire gana. Eta nila, se viene. Da etorri ziren, da esaten, ¿y tú quién eres? Claro. Da nire, espentsatzia hori gertako zanik, egun biztanleko herri batian, ez? Da ni horra nintzen, en plan, nora naiz, geologua, EHUkoa, eta nator ikertzera amengo arrokak, eta nila horra saltzen, en plan, les tengo que caer bien hauei, ez? Da, ez zitzaien inporta askoz, eta ni joan, da intzuten nire ikerlari kurrikulum laburpen hobiena, esan la vasca que busca litio. Eta ja, herri guztiak ezagutzen hau, como la vasca que busca litio. Baina, horbe bai, herritar batzoi, ez zitzaien interesatzen ikitzen ebana, eta dirara eiztariak, zeholako herri baten eiztari asko dauz, da eiza barruti asko eta asko. Eta, klaro, zein sartu behar zan eiza barruti horitaraz arrokak aztertzera, pues la vasca que busca litio. Da, sartzen eguan nian, agertu zan eiza barrutiko idazkaria. Eta nik ez nekin eiza barrutik idazkaria sekaten, nila harritxutan eguan, da tipo etorri zan, eta etorri jatan, zen nintzen galdetzera, tal, da nire zen nintzen hor, nire esplikazioak nora, EHU, geologa, tal, no seke, da baneken bukatuko nebala esaten, la vasca que busca litio. Tipoari ez zitzaion importa ezer, eta esan zestan, vas a molestar al lince? Da nik, seka eta motzetaz da bil tipo hau, ez? Da, berak esan zestan, el lince ibérico, que estas son sus tierras. Da, ni ya nerviosa, eta esan nion, nik martillazo bakarrik emango ditut hemen, ez dakit. Berak, erabaki zeban martillo hotzek edo ez zutela molestatzen katamotza, eta hor sartu nintzen ibarrura. Da, nire penarako, ez neban katamotzik aurkitu, eta litiorik, ez da. Baina, Belvisen biztan legitzi dauz, baina behi asko. Orduan, maiukada bakoitzen baten emanian, azten zian esponentzialki azten behi kantidadian ere inguruan. Da behi hori ditzuek kristona darrak, metro bateko darrak eta holan. Eta orduan, ni San Ferminetan ez dutin inoiz korrika, baina herri hortan hainbeste korrika endo nik uste dut entzierronen bat edo aldestatela konbalidau. Eta hori sartzen da, bigarren bideua, lortzen dugun ipintzia, eta hau da, iezin osteko egoera baten azalpentso bat. Nere lehengo lagunakin ere, etorri zaren nere lehengo landa lanera euskarri emozionala itxera, ez bakarrik laguntzera. A ver, gente, os contamos. Ikuste dituze behi guzti horiek? Behi hoi, arbolarten... Lehenengo lehen eskapa hoin gara hortik. Bai, hoi da. Porque nos han venido las vacas corriendo. Gero, guain nahi dugu handik atea, baina dau behioi, arbola arten daun behioi, atea hurren. Que tiene pinta de maja de la hostia, pero unos cuernos también de locos. Eta hemendik, pasabarra izan dugu, kotxea jatzeko. Daula, han. Aventurak eukitzen ditugu geologo landan. Eta gizakien eta animalien anekdotak alde batera utzita, kontauko zuen zer aldan gertatu Belvisen gertaera natural espezifiko batekin, dirala uoldeak, bale?
Bueno, nitxun egun batzuk libre, eta erabakinean basala ideia oso landara jutia, landalana bukatzeko, eta holan. Eta zegoen iragarrita oso guraldi txarra, baina bueno, momentu batzuk aprobetxa behar dira, eta esan genuen euskalduna gara, guretzako euria etxia ez da ezer, ez, da ara junginen, eta geologo laguntzaile faltan, junintzan nire aitakin, da hola hor, eskerrik asko aita, lehenengo aldia eta azkena. Eta bueno, hor junginen, eta egitxe esan da, ni pentsatzen eban, Kazeresala leku bat oso lehorra, oza, ikusi dozu lehenengo argazkian, ez, berdea dala, bale? Eta zeuan nire hori iragarrita oso txarra, Madrilen uholdak zeuazen, Toledon bebai euri asko zeuan, baina gu, bueno, esan genuen, venga, aurrera, berse gertatzen dan, ez? Da, ni naiz oso partidaria lagatzeko kotxea azalaramenduan alboan, azalaramendu hor badauta kotxea hemen albada geratu, hemen geratzen da kotxea. Ja, ez da, gero arrobak eraman behar dira bueltas, ibilin behar da, eta zaigu gustatzen. Baina nire aitari bai, bale. Orduan, estan, hemen lagatzen dugu kotxea, goaz oinez, tal, bale. Bueno, han bai dau aldapak, bale. Osa, nik imaginatzot Espainia llano, baina ez da, bale? Osa, aldauz aldapak eta mendiak. Eta ibili behar genuen bastante, urtegi alboko azaleramendu batera, ze, klaro, obviamente hor da urtegi bat Frankok indakua bebai, ez? Oso tipikoa. Hasi zan eurixa, euri asko, lurrezko bide guzti horiek bihurtu zian zuzenian erreka, kotxera buelta ginen, dana, blai da erropa danak, biegun egon ziala lehortzen, botak ez iran lehortu zuzenian. Eta horretatik ikasi nebana izan zen, iragarpenetaz gehiago fidatu behar naizela, eta nera aitataz gutxio. Markatu eta. Eta bueno, eta berriro azkenengo anekdotatxo kontako dizuet, gizakien inguruan, ze, bueno, ez dakit entzun daukiko duzuen, baina litioa da gaur egun elementu bat oso interes ekonomiko altua dakana, ez? Teknologia berriekin eta hori dana. Baina danok ulertzeko, elementuen sarik banaketa bat egongo bazan, litioak oskarra eramango zebala. Orduan, bueno, olako elementuak aztertzen dozu zenian, eta dauenean, gai mediatiko bat izan aldanian, telebista kontaktau itzen da zurekin. Nerekin ez eban kontaktau, zenai doktore gai bat, simple, baina nire zuzendaria oso makina da honetan. Orduan kontaktau zuten berakin, baina landan zegoan nintzen, ni. Orduan, deituz estan zuzendariak, ez estan, nora tal, agertuko dira telebistakuak, nahi doz, eta ni, bueno, venga, bale, hau bezala, palante, venga. Eta ni Orlandan egoanean agertu ziren. Bueno, gauzia da zala Holandako telebista, bale, nik hori esnekien, eta etorri ziren holandez batzuk hor, bat ebentzat erdera sekien, porque inglés izan bazan, sakabo. Eta, ama, ez ditxu pasau argazkiak. Hau zan euriana, ez dakat argazkiri, bale, oza, galdu initxun. Eta hemen gauz, entrevista, reportaje, edo lako zerbait itzen. Bale, esan dizuet, soy la vasca que busca litio. Nik horrez neban topo litiorik, bale? Eta hitz egin behar neban litio, ataz. Orduan nik neban, egi bat esaten neban da bost gezur. Orduan nik uste dut ez dakit, espero dut holandesak bentsat, sinistian ere gezur roiek, eta bentsat jakitzia, pegmatitetatik litioa ateratzen dela. Horrekin nila posik nau. Eta bueno, eta honekin bukatzen dut. Bueno, baina esatia jakin, ja ez naizela la vasca que busca litio, naizela la vasca que ha encontrado litio. Ja nere tesiak zentzu gehiago daka. Eta bueno, aipamen berez izan nahi dietin, Hortentsi eta Petuniari izan zirelako nere lagunak lan guztian, eta izan zirelako nere euskarri emozional potentienak. Eta espero dut espitzonekin geologiaz gutxi ikasi izana, baina jakitzia geologo bat landan inoiz ez dela aspertuko. Eskerrik asko. Ze ondo. Eskerrik asko. Behar bat dagoain Ibarren deola hasiko zaizu deitzen, La Ibarresak enkontró litio, holare izan lehik ez da. Eta, nik ben, pixka bat, bukatzeko kezka batzuk baita ere nahiko nituzke adierazi, publikoa dagoela. Behar bat ez dakit, ingeniaririk badagoen hemen, badago? Ez da usartzen esatea, hori ere, badakit, zaila dela. Bueno, ni hemen nator, eskaera bat eitea, eta nik uste dut, euri ere, luzatuko diot proiektu egingo dut, eta da, pixka bat, juten garenean ginekologora joaten garenean, badakizue nola
Kamila edo ze hori, ez da? Hori zeinek asmatu zuen? Jakin nahi dut, ze badakit gizon bat izan zala, ze 19. mendean asmatu zen. Eta esaten dute ginekologiaren aita dela J. Marion Sims izena du. Estatu Batuarra, han 19. mendean hasi zen gauza asko egiten, eta berak esan zuen, bueno, ni hemen egingo dut emakumeen tortolia ikusteko zea bat, aparatu no, tortura makina bat egingo dut, jarriko diaola, jarriko diankazola zabalduta estriboietatikan eta horrela, eta, baina ni senyoro bat naizenez, eserit egingo dut lan, eta potota gaina alineatuta eukiko dut begita ere, zeren ni naiz importantea hemen, ezta? Orduan, eta nik esaten dut, hainbeste aurrera bide egin ditugu, hainbeste teknika, hainbeste zientzia, eta oraindik inori ez zaio okurritu autotalerretatik idea hori hartzea, eta zu konsultara sartu, eta hor beran egon dadila fosa bat, zeinetan hor, ginekologoa bera argi horrekin, jetxi dadila, pon, jetxi dadila, eta gero gu bakarrik, da! Horrela, eta igual kafesne bat edo ematen digutela baita ere, ze sufrimendu dau, Josu, esaiazu bat zerbait, ez dakit, orduan, bueno, nik hor botatzen dut, hemen badago makina herramienta, zea asko dago hemen, armak eta guai, nik uste hor egon daitekela baita ere, zea, baina, bueno, ja berotu egiten naiz eta, voilà, berriz esango dut. Eta orain bai, azkeneko ikertzailearekin goaz, ze ja barredromoa bukatzen ari da. Oso ondo, ze ondo ikasita zade. Ba, hemen, uste, pasa egin dut horri bat, itxoen. Pasa egin dut, baina hau da, zuzenean da zen nahi dezue, ba. A ber, orduan hemen esango dut, azkeneko ikertzailea aurkeztuko dut. Bera, tolosarra da, kimikan doktorea, zientzia divulgatzailea, UEUko kimika sailburua, UEUko irakaskuntza masterreko irakasle eta ikertzailea. Eta hori gutxi balitz gainera, veteranoa da barredromoan. Zatoz, Josu López Gazpio. Bueno, atxaldeon, lehenengo gauza esatea idoia nik gure ikerketai buruz hitz egin behar genula, hoi ez nula irakurri zure mezun. Bueno, zuk ingozu divulgazioa. Vale. Lehenengo argitzea, egiten duguna ez daukala zer ikusirik honekin, ez animaliekin ez drogekin. Bueno, gai hontaz hitz egingo dizuet, animaliak eta drogak, eta hasiko gea definizio gutxi batzukin, hasi berga definiziotatik. Lehenengo zer dira drogak, omeren arabera droga bat da gure jarrera normala asaldatzen duen sustantzia bat. Eta gainera, menpekotasuna sortzeko gaitasun hori eduki behar du benetako droga bat izateko. Eta nola funtzionatzen duten kimikaria izanik, hau sartu nahi nuen hemen. Gure gorputzak badauz hainbat errezeptore edo hartzaile deitzen direnak, eta bertan lotzen dira neurotransmisoreak. Hauek lotzen direnean, gure gorputzak egiten du funtzio bat. Drogen funtzionatzeko mekanismoa izaten da, edo berez izen behar ditugun neurotransmisore horien ordez sartzea, edo ez ustea beste hilotzen, nolabait oztopo bat suposatzea neurotransmisore hauei. Ados, hau ikasita aurrera, eta animaliek ere drogak ezagutzen dituzte? Bai, eta lehenengo aurkezten dizuet ezagutuko duzuen bat, marihuana, edo THC, bere printzipio aktiboa, hemen duzue bere formula kimikoa, eta bestaldean daukan forma. Daukan forma horrengatik gai da guk naturalki ditugun hartzaileetan lotzeko eta sortzeko ondorio psikoaktibo batzuk. Eta nola iritsi daiteke hau animalietara? Albiste batekin hasiko gara. 2016ko kontu bat da, Galesen gertatutakoa, mundun mailan zabaldu zen. Hain zuzen bertan bazegoen legez kanpoko cannabis fabrika bat, eta momentu baten erabaki zuten ideia ona zela, soberakin bezala zeuzkaten hainbat belar, fardoak egin eta errepidean bazterrean botatzea. Ze gertatu zen? Handik bazebilela hartaldetxo bat, hasi ziren fardo hauek jaten, jan eta mundu mailako
albiste bat sortu zen. Izugarrizko triskantza egin zuten, hasi ziren txoroak bezala errepidetara ateratzen, hainbat hil ziren, galesko txalet politoiek, beraien jardinekin, imaginatu, 100 ardi enporratuta belarra jaten. Kanpin bat ere txikitu omen zuten, eta zein da ondorio, bai, konsumitu dezaketela marihuana kasunetan. Beste droga bat, LSD-a, azido lisergikoaren dietilamida, hemen daukazu bere formula, hau da Albert Hoffman deskubritu zuena, LSD-a. Hau ateratzen da baita animali batetik, hor duzu zekale, eta hor ikusi daiteken gauza beltz hori da, zekalearen ontxo parasito bat, eta hori ikertzen ari zela, beste helburu batzuekin, kristalizatu egin nahi zuen, sustantzia bat, LSD bezala ezagutuko zena gero. Antza denez, kristal horietako bat gelditu zitzaion behatzean itxatxita Hoffman gizon serio honi, eta halako batan kuadernoko horria pasatzerakoan horrela egin, eta batean hasi zen oso ondo sentitzen. Eta zientzialarion bezala, laborategiko kuaderno hartu zuen, eta hasi zen apuntatzen zer sentitzen zuen. Eta deskribatu zituen irudi kaleidoskopiko oso politak, egan egiteko sensazioa, oso gustura gelditu zen tipoa. Eta hurrengo egunean laborategira itzu eta zer? Berriro, baina guain, dosia handiago batekin. Aber zer? Hor jartzen dizuez, historia kontatzen du, Bigarren Mundu Gerra zen, kotxeak ezin ziren erabili, dosia handiago hori hartu zuenean, hasi zen kasu honetan zen hain pozgarria izan, irudi beldurgarriak azaldu mentzizkion, deabruak eraman nahi zuela, eta bizikleta bat hartu zuen etxera bueltatzeko, ezin baiten kotxerik erabili. Gero deskribatu zuenez, eteren bizikleta hori txikia gelditu omentzen egin zuen bidaiarekin. Eta hortik aurrera, konturatu zen agian ideia hobea zela animaliei ematea drogak ikusteko zer gertatzen den norberak hartzea baino. Eta horra hasi ziren zientzialari guztiak animaliekin esperimentuak egiten eta drogekin. Eta akatsak ere egon ziren, hasi ziren animali txikiekin aipatu ditugu, arratoiak, katuekin ere, LSD-a injektatu eta ze gertatzen da. Eta halako batean pentsatu zuten animali handiagoetara pasatzeko momentua zela. Eta elefanteekin egin izan zuten lehenengo proba. Gaur egun badakigu hirukorregelak ez duela balio animali baten masa eta droga batek egiten duen eragina aurre esateko. Eman zioten elefante gaixoari dosi bat katuaren proportzioan baino 40 aldiz handiagoa izango zena. Eta kontatzen dute ia, elefantea Dumbo bezala egan atera zela, baina 5 minututara gaixoa hil egin zen. Eta jarraitu zuten zientzialariek esperimentuak egiten, eta hau dramatizazio txiki bat izango da, baina halako batean iristen da ikertzaile bekaduna, eta esaten dio tesi zuzendariari. Kriston ideia eukieta asteburu hontan, goazen hartzea laborategiko armi-armak, drogatuko iteu, eta goazen ikustea armi-armasarek nola kokateatzen dituzten. Tesi zuzendariak olabeatuko zion, begi iskinekin, eta venga, aurrea, eta argitaratzen dezunen ere izena jarri. Eta holaxe atera zuten argitalpen hau. Hemen dauzkazue drogatutako armi-armek egindako sare desberdinak, hau da normala, vale? Eta hor daude, marihuanarekin, estasia, LSD, ikusi kafeinarekin ere nolakoak ateratzen direna. Hau argitaratutako beste lan bat. Eta animalia gehiago ere drogatu izan dira zientzian, adibidez, olagarroak. Olagarroak oso animalia apatikoak dira, antisozialak, utako asko bezala goizeko 7 kafe hartu aurretik. Olako xek dira. Probatu zuten ea estasia emanda zer gertatzen zen, ea haien sozializazioa hobetzen zen edo ez. Eta nola egiten da olagarro batekin, jarri zituzten halako akuarioetan, alde batean pelota bat eta beste aldean beste olagarro bat. Eta ikusi zuten
estasiz drogaturiko olagarroek askoz ere joera gehiago dutela, beste olagarroa dagoen kutsara joateko, pelota bat dagoen pelota dagoen kutsara joateko baino. Eta beste kasu bat, otarrainak. Badakizue, otarraina jateko, lehendabizi bizirik sartu behar direla irakiten dagoen uretan, hau batek pentsatu dezake nahiko krudela dela, adibidez, eta ez da txantxa, Suitzan debekatuta dago hau egitea, lehendabizi elektrokutatu egin behar dira, uretan sartu aurretik. Eta hemen, estatu batuetan, sukaldari bati okurritu zitzaion, elektrokutatzea ere zela oso harina, eta pentsatu zuen, agian marihuana pixkatekin lasaituko zirela, eta horrela izan zen. Frogatu zuen, marihuanak eta sartuta, lasai gelditzen zirela, ez dutela ez kozka egiten ez ezer, eta lasai sartzen zituela uretan. Hau, nahi gabe drogatu direnak, edo zientzialarik drogatutakoak, baina animaliak haien kabuz bilatzen dituzte drogak? Bai. Katuek adibidez, badakigu, katu belarra edo catnip izena duen belar bat jaten dutela, efektu sedante bat lortzeko, eta guzten baldin bazaie, horrelako reasakak izaten dituzte. Gehiago, Madagaskarreko lemurrak edo Hego Amerikako tximu kaputxinoak ikasi dute badaudela mila zango batzuk zianurozko konposatu toksiko bat daukatela gainazalean, baina hauek tentuz kozkatzen badira, efektu psikoaktibo bat lortzen dela, ez direla hiltzen, eta gainera, arratsalde oso polita pasatzen dute. Beste bat, izurdeak. Izurdeek jolasten dute puxikarraiekin, bata besteari pasata, eta lortzen dute puxikarrai daukate toksina oso arriskutsua, tetrodotoksina izena duena, zianuroa baino 1200 aldiz hilgarriagoa, eta kokaina baino 160.000 aldiz efektu gehiago duena, baina ikasi dute justu nola egin, ondo pasatzeko. Eta badago bideo bat, urpekari bat filmatzen ari da izurdeei jolasten, talako batean izurdetako batek puxika urpekariari pasatzen dio, esaten benga, orain zuk ere bai. Eta badaude beste hainbat animalia ere drogatzen direnak. Beleek txingurriak jaten dituzte, azido formikoarekin drogatzeko, hauntzek perretxikoa jaten dituzte, erleek nahiago dute kafeina edo nikotina duten nektarra, kanguroek Australian mitxoleta plantazioak asaltatzen dituzte mitxoletaziekin drogatzeko, elefanteena ere ezaguna drogatzen dira belarrekin, eta gainera konturatu dira estresatuta daudenean joera gehiago dutela drogatzeko. Eta azkena, frutaren moskitoa, frutaren eulia, hauek ere usteldutako frutekin drogatzen dira, eta kuriosoa da, ikusi da, erdi mozkorrak daudenean harreman homosexualak edukitzeko probabilitatea handitu egiten dela. Eta bukatzeko, azken urte honetan argitaratu den lan bat, 2025koa, tximuei buruz, konturatu dira, tximuak, txinpantzeak konkretuki ere, mozkortu egiten direla, horretarako jaten dute usteltzen ari den fruta, gutxi gora bera, 4,5 kilo jaten dituzte egunean, 3 kaina hartzearen parekoa izango litzatekena, eta badakigu horrekin ere mozkortzen direla. Hala ere, eta oso garrantzitsua da, oso ondo kontrolatzen dute haien jarrera ez aldatzeko. Hortaz, baldin bazaude taberna batean eta ikusten baduzue biankako animali bat, karrasika, saltoka, gauza raroak egiten, segurazki ez da tximu bat izan. Eskerrik asko. Bueno, baina danak ari zeate pentsatzen ja, venga, guazen bera hor, zea batzuk hartzera, trago batzuk hartzera, segituan, eta orain bai, oaintzan, dagokio, orain bai, bukaerara iritsi gara. Eskerrak eman behar dizkizuegu, etorri zareten guztioi, ze batzuk bazarete, eta pozgarria da horrela ikustea baita ere.
aretoa. Eskerrik asko Deporri, utzi digulako eta beraiekin elkarlana oso polita izaten ari delako eta behar da gauza gehiago egiteko bidea irekitzen ari garelako eta batez ere eskerrik asko gure protagonistei, txalo bero bat beraientzat eta zatozte honea, etorri honea eta beraiek txalo bero bat beraientzat. Eta hementxe, utziko dugu, eskerrik asko eta datorren urtera arte. Agur!